Bilbao hiri handia eta polita da. Ikusiko dugu zer daukan eta non dagoen. Goi-goian Ganeko Gorta eta Pagasarri mendiak daude. Oso ederrak dira eta bilbotarrei asko gustatzen zaie hara joatea. Gero, auzoak daude. Auzo asko daude Bilbon. Hemen Santutxu daukazue, Alde Zaharra edo Zazpikaleren gainean. Han jende askok erosketak egiten ditu edo trago batzuk hartu. Ondoan Erreka doa. Erreka, Ibaia edo Larria. Nerbioi edo Ibaizabal. Hor, Arriaga antzokia dago, Arenalen aurrean. Hemen, Bilboko udaletxea dago, eta bere atzean, Uribarri auzoa dago. Uribarrin jende asko bizi da. Han, Urrun, Zabalburu eta Irala auzoak daude. Eta pizka bat harago Errekalde dago. Ondoan Basurto auzoa. Hor, Bilboren erdian, Abando eta Indautxu auzoak ditugu. Hemen, eskumaldean, Deusto eta San Inazio daude. Zu non bizi zara? Non dago Guggenheim museoa? Non hartu ahal duzu tranbia? Non dago Euskalduna jauregia? Zenbat zubi dauzka Bilbaok? Esan 3 zubiren izenak. Zein auzotan dago Alondiga? Dorre honetan jende askok lan egiten du. Museo honetan bisitari asko daude egunero. 2 dorre hauetan jende asko bizi da. Mendi horretan antena bat dago, baina mendi hartan ez dago antenarik. Bilboko alkateak non du bulegoa? Aldetikek non jokatzen ditu bere partidak? Non dago Jesuiten unibertsitatea? Eta metroa? Non dago metroa? Ez da ikusten? Zergatik? So